A ber, gauza bat konturatu naizena da, aldaka nahi da atera kanpora. Así que ingo dut hori. Eta hau aldaka ateratzeko kanpora eta bestea mugitzeko berarekin jarriko dut hau. Eta, esan ditzen dau, bola egin handia. Aterako taldaka pizkatxu bat, que uste geratzen dara beto. Joder, pues hartzen dut objektu bat, en modo objeto, sakatzen dut goiko hau, eta mugitzerakoan, pues hau handiago bada, mugituko dira berarekin. Bale. Hemen ere gauza berbera egingo dut, esan nahi dut atera, baina bakarrik belauna. Bueno, kanpoan dauzene igual falta jarriko dieta, a ver, vamos a ver. Sorbaldak, vale, sorbaldak kokatzeko, jarriko ditugu bola batzuk, hartuko dugu hau, bolita, duplikatu, eta albo bateraka. Orduan hau kokatzea dut hemen. Eta hau izango da gutxi gora bera, hori, sorbalda, zelan ditzen da giarra hau? Ez dugu goratzen. Bueno. Vale, zelan kokatzeko orain. A ber, peiok bidali dau beste bat. Pero... Non dago? Enkol. Ja. Ez que proportzioak ezberdinak dira. Venga, ba, erabiliko dugu. Vale. Neri behintzat gustatzen zait gauza pasatzea karratura. Horda, save image. Eta ekarriko dut Photoshopera. Eta Photoshopen karratu egingo dut. Open eta hartu hau. Tiene una razón de ser, vale. Orduan. Non dago? Hemen. Orain erakutsiko txue. Vale, 1920 por 1920, venga. Ya está, karratua da. Vale. Vale, orduan. Hau gordetzen dugu. Ya. Venga, save. As pertsonaia gida VB. Vale, orduan, zetako egiten dut hau? Bueno, ya pasatu digula aurretiko bista, atzeko bista y todo este rollo. Esto se va a ir a la mierda. Hau kenduko dugu, edo izkutatuko dut, bazpadan. Eta sortuko dut plano bat. Orduan, in image, daukat mesh plane. Eta, bagatosona, bilatzen dugu pertsonaiaren dibujoa. Bidali. Vale, hortxe. Vale, bidaliko txuet. Ai, koño, hau ez da? Eta non dago? Zelan deitu dut hau? Hau, pertsonaia gira VB. Vale, orduan, ikusten badugu irudia. Jarriko dut olantxe, bueltatuko a 90, bai, bota. Kotxean, jaipoia eta loporia bat dugu, jarri behar dugu erregistratuta en plan, azkenengo bolita, en plan materialena, no? Jarri behar dozu ezer? Jarri behar dugu materialena, en plan, laugarren bolita hori, eta gero erregistratuta. Ikusteko materiala dugu. Me he perdido, Charon, es que nago pentsaten dut front. Eskalatuko dut hau. Front bistan. Eta kokatuko dut hau gutxi gora bera betokian.
proportzio dana jundira pikutara. A ver, vamos a ver. Hey, what is that happen? A ver. Vale. Gure badozue puntutxu barik ikustea, hemen materialean esan behar diozue, no me acuerdo, zegoen leku bat, hemen usto sala, diterez beharrean, blendez. Ojo, que se queda trincado, vale, blendez, eta orduan ikusiko da. Vale. Ez dena gustatzen da, behartuta zaudela eskulpitzera gris beharrean testurekin. Hau zai gustatzen teknika honetan, pero bueno. Front. Kokatuko dut moñekoa gutxi gora bera erdian. Eta ja ikuste dut ez dagoela ondo lerrokatuta. Beste guztia, pero bueno, más o menos. Vale, orduan. Hau daukadala. Ez dakit. Aprobetxatuko eta daukadala egiteko Ctrl R eta mosteko bakarrik interesatzen zaidan partea. Horrela, orain karratua egin dut zergaitikan. Ze karratua dan testura bat aplikatzen dugunean, karratu baten, proportzionalki ikusiko da. Izango bazan testura ez karratua, aplastata aterako zan. Bai? Horregatik hori da logika, karratu bihurtzeana. Bai? Nik hartzen badot hemen, karratu bat, ara me saldrá mal, baina karratu bat, plano bat, eta aplikatzen bat diodan testura, badan, karratua ez dana, ez dugu goratzen zein dan, hau, evidentemente ikusiko da, aplastata, ez? Ikusten da txarto, horregatik testura egin dut karratua. Vale, orain hau apurtu dudala. Ez dakit. Puede ser. Baina imagen referenze baten ezin dezaket apurtu hau. Eta bakarrik erakutsi interesatzen zaidana. Hori da putada. Orduan hau separako dut eta alboz jarriko dut. Osea, egingo diot hemen giro bat. Ezin dozuela erabili zer? Ezin da erabili al Z? Egia da. Egia da. Ja, sistema hau da puta mierda bat. Ja. Ez que beste sistema litzateke. Vale, pues bihurtu barik karratu. Venga, volvemos al tema. Demagun hartzen dudala hau. Eta hartu beharrean hau, hartzen dut bestea. Hartzen dut esan dozuena, ez? Saiatu naz topaten, baina ez dut topatu. Vale, hartzen dut hau. Eta hemen bai egin daitekeela esaten dozuena. Baina ez dut topatu, gauzak mosteko metodo bat. Orduan bai, hau kokatzea tokian, gutxi gora bera. Emagun hor. Hortxe. Baina ezin dezaket moztu orain. Ezin dezaket egin Ctrl R, SSBs. Offset, opacity. Hori da puta bat, orduan, claro, orain, ekiko dut hau, eta duplikatzen dut. Photoshopen rekortatu eta egin bi, jazta. Bai, arrazoi guztia, kasu. Orduan, bale, pues egingo dugu hori. Photoshopen rekortatuko dugu, hartuko dugu hau, izango da egingo hemen copy berri bat egin paste, eta izango da aurrez eta beste hau izango da albos. Vale.
Orduan hemen kargatuko dugu aurrez. Eta kokatuko dugu. Benetan ez dakizuela egiten hori? Hortxez. Eta los, hau duplikatuko dut. Ekarri hona. Puta de oros. Jarriko dut albos. Giratu a 90. Eta kontu ze, alboko irudia jausten da pizkatxo bat. Vale. Orduan, ja burua kokatu behar du beste modu baten, y todo el rollo. Venga, pasatuko dizu eta hau. Vale, pues venga, egokituko dugu pizkatxu bat. Bueno, lehengo egingo dan gauza izango da, hau aldatu, aldaka pizkatxu bat. Ah, que mugitzen da gida, tócate los huevos. Vale, hemen hau botako dugu pizkat atzera. Hau potologo egin. Hemen gemelo gehiago sartu. Vale, hortxe. Eta burua, pues era bat ezberdina da. Jaitsi beharko dugu. Kokatu. Nola egiten duzu kopiatzeko, el tamaño del anterior, baina aldatzeko argazkia? Ah, bai, hemen. Hartzen duzu hau. Hartzen duzu objetua. Koño. Eta hemen behan. Dakazu, hemen behan. Dakazu aldatzekoa, hau. Vale, salbatuko dugu hau. Orain lepo gitxiago dauka, no sé, a mí no me convence. A ver, aurrez ikusiko dut. Es que lo ha hecho la guía. Ba, ez du bat egiten aurreko pista eta atzeko pista, nik uste. Nik buru aterako nuke gehiago. Eta egingo dut, que le joda. Hortxe. Vale, orduan, hau salbatu. Bueno, danari apply all trans. Bueno, justo honi. Orain ja posik nago daukan formarekin, vale? Lehenago ez nindun konbentziten forma. Baina lehen gustatzen da daukan ese forma. Ordanok, emongo dutxuet 2 minuto. Orduan, kokatuta daukagu hemen sorbalda gutxi gora bera, baina igual atzerago jarri beharko dugu. A ver, bai, atzerago. Jarriko diot pivotea bere tokian. Vale, atzerago. Eta kokatu behar dugu orain, besoa gutxi gora bera ondoan. A ver, front. Vale. Inklinatuko dut marrau egoteko, oza, topologia egoteko lerrokatuta inklinazioarekin. Vale. Horrela, duplikatuko dut, hemen luzatuko dugu. Gogoratu lokalean jartzea. Vale. Eta, bueno, egiten badut X-ray, ikusten da errazago. Vale, kokatuko dut gutxi gora bera hau, baina, bueno, nahi badozue honek ikusiko da... Esto es baietz. Vamos a ser un poquito más
Vale, bueno, kokatuko ditugu besoak gutxi gora bera eta gero egingo dugu oso bat. Front. Gero, beste besoa jarriko dugu. Vale, besoa jartzerakoan, hemen bastante egin dau, peiok egin dau diseinua, pues, simple, no? Baina, modu bat jakiteko zelan doazen besoen egitura zelan doan, egingo hemen aparte, pentsatu dezakezue modu honetan, behitxu. Besoa, jartzen baduguen T, vale, jarriko duten modu T, hoberena da, eukitzea forma honetan. Hau eskua bada, vale, demagun hau eskua dela, jarriko dugu eskua berago, besaurrea gorago, bicepsa berago, eta sorbalda gorago, horrela egiten, txak, bai? Hau dago ultra exageratuta, bale? Gero gauzak jartze doguz askoz be, ba, holantziago, eta, bueno, lo que sea, no? De hecho, eskalatuko genuke hau, berantz, ez da nahi, bueno, me da igual, pero ideia da erritmo bat egotea. Askotan gertatzen zaio jendeari, que marrazten dituenean eskuak, eta marrazten dituenean, hau ere, egongo litzateke luzeago, bueno, lo que sea. Que putrada, oso txartu egiten denaz. Bueno, baina, ideia da, behin, marrazten badugu zeo zer hemen gainean, hau bada, gure, hau da, titia, hau da, me sale deltoide, ¿no? Deltoide es esto, ¿no? Bueno, ez da, sorbalda, hemendik dator bicepsa, ¿vale? Hemendik ikusiko genuke tricepsaren buru bat, eta hemendik beste bat, si está muy ciclado el tío, ¿vale? Angelu honetan. Eta hemen, etorriko zan, giar bat, beste giar bat, ¿vale? Eta besoarekin bat, eskuarekin bat egiterakoan, niri gustatzen zait egitea hemen, eskaloitxu bat. ¿Bai? Lo que sea. Baina, fijatzen bazarete, orokorrean ikusten da el rollo de hau dau berago, hau dago gorago, hau dago berago, hau dago gorago. ¿Vale? Bai, ikusten da, erritmo aldaketa egotea, ematen di hori, flow bat, ez? Erritmo bat. Kasu honetan, daukagun ez dana en plan A-posean, zailagoa da ikustea. Non kentzen zana, hemen, annotation. Takato, venga, fuera. Vale, daukagun ez hemen, pues bueno, zailagoa da ikustea egitura hau, pero básicamente da hori, vale? Vale, orduan, egingo dute hemen, hau, txikiago hemen, alde honetan, joan dadila haunditik txikira, vale? Luzeago egin behar dut, zuk uste? Ez uste, ¿eh? Es que si no, la mano, ¿dónde va? La mano empieza aquí. A ver. Es que yo creo que hay más muñeca. ¿Hay más muñeca? Ni horrela ikusten dut. Bai? Esku handiak ditu. Bertxin honek, Porque peioren bertxina ez eukan hain besoa esku handiak nik uste, Vale, orduan, orain zelan borratzen dut, horrela. Vale, pues hau, ikusten badugu albos, justo, gure dugu, hau atzera bota, hau aurrera bota, eta hau atzera bota, bai? Kontraste horiek nahi ditugu. A ver. Vale, ja hasiko gara forma emoten, osea, hau, euki behar dugu bere formatxua. Orduan, saiatuko gara honek eukitzea sorbaldan forma. Por cierto, inclinazioa txarto, Vale. Lehenago esan dizuedana, pentsatu pertsa baten. Es un poco fuerte, ¿no? Bueno. Batek esan dau que es una fanboy, pues vamos a...
Vale. Orduan, aurretikan ikusita, pentsatu behar duzu, hau dala, pertsa bat. Hau da pertsa bat. Bai? Pertsa horia. Eta pertsatik ateratzen dira giharrak, eta giharrak, pues, behitxu, Hau da klavikula. Hau gorria da klavikula, bai? Txarto pintatu pertsa hori. Vamos a ver. Altuago. Hau da pertsa, bale? Hori da pertsa. Eta dauz klavikula. Pues hortikan eskegiko ditugu gihar guztiak. Pues hemendikan eskegitzen da sorbalda. Hemen badago pektorala, doa ona, pertsitan, hemen pertsitan batzen dira dana. Hau da pektorala. Justo hemen betik dator bicepsa. Bai, eta hemendik atzetik, hemendik dago, egingo beste kolore bategaz. Atzetik dago trapezioa. Bai? Eta hau bada sorbalda, vale? Hau alboz ikusita, vale? Hemen amaitzen bada pertsa, no sé cómo pintar la pertsa. Bueno, hau bada, pues daukagu. Hemen sorbalda. Trapezioa dator eta ere insertatzen da hemen ere. Atzetikan jarraitzen du, baina insertatzen da hemen. Toki hau superklabe da. Vale? Hemen, klavikulan amaieran. Vale? Klavikula doa hemendik. Vale? Onaino. Eta pizkata arkeatuta atzerantza. Vale. Orduan. Dakau hori gutxi gara bera. Vale, zer gehiago egin dezakegu? Vale, ba egingo dugu. Ez da ultranatomikoa muñeko hau, baina niri gustatzen gauzak ondo egitea. Orduan. Hau bicepsa da, ez? Demagun hau bicepsa dela. Vale, pues oso ondo bicepsa, baina hemen ze gertatzen da. Bicepsa dagoela aurrean. Hemen atzean daukagu tricepsa, ez? Eta tricepsa dekoz bi buru. Buru bat ditzateke. Hemen. ¿Qué he hecho? Ahí, duplikatu dut puntu bat. Buru bat jarriko dugu hemen atzean. Hau giratuta. Hemen buru bat. Eta alboan beste buru bat. Ikutzen baduzu horrela, iten baduzu indarra eta ikutzen baduzu hemen, ikusiko duzu dauzela bi buru. Vale? Eta buru hauek estiraten dira, dekoparten, polantxe, berantza. Bastante kutre egiten nahi naz, baina bueno, gutxi gora bera ikusteko rollitoa zelan doan. Eta insertatzen dira hemen goian. Ez dakit, egingo dugu tipoa fuerte o egingo dugu argaltxu? Ja, es que me estoy liando. Ander, ¿tú piensas que lo que sea más fácil? No, es que nik uste dut que me estoy liando. Es que yo creo que no está fuerte, porque es un ladrón. Ladrón es fuerte. No, y aparte que esan genuen nobita bat egingo genuela. Más es fuerte. Eso es, o sea, era muy fuerte de cabeza. Y es tan chico. Hola. A ver. Ya, es que me estoy liando, es que egin behar ditugu giardura guztia, es que esto va a ser una liada. Ideia esan egitea nobita bat. Ahaztu hau, no? Entonces borro todo. Borro el proyecto. Egingo dugu parte hau bakarrik markatuta eta beste guztia ez. Ben. Bueno, las piernas son mayas ya. Orduan, simulatzeko ezurraren forma, simulatzeko,
egingo duguna da sartuko dugu hemen barilla bat, bale? Barilla hori izango da bola bat, bale? Eskalatu, pivotea bere objektuan, bale? Kokatuko dugu aurrez, giratuko dut, eta hau jungo da klabikula dagoen tokitik gutxi gora bera ukondoraino. Orduan, hau doa más menos hemendik más o menos klabikula dagoen tokitik ukondoraino. Eta pasatzen da bi zera hauen erditik. Bai, oza, hemen dago buruak, más o menos, hemen dago bestea, eta erditik pasatzen da hau. Oza, zuik ikutze da zue hau, bakizu hemen dikan dagoela ezurra, ez? Justo hemen, justo, a ber, behiratuko dugu liburua. Bale, utzi dizuet liburu hau Classroomen, bale? Orduan, hemen begiratu izazkezua hainbat gauza, bale? Oso interesante da liburu hau. Bilatuko dugu beso bat. Hemen ikusten da, ez? Adibidez, bi buruak. Buru bat, beste burua eta ezurra. Liburu honek kostatzen dau diru pila, así que gorde ondo. A ver. Diru pila, la versión PDF. O está falseado. Un lobita esto, Se supone que imagino que es Dago besoa. Pasatu dut? Bueno, hemen ikusten da, ez? Esaten nuena, ez? Buruak hemen dauz, hemen goian. Eta gero beste parte hori. Bueno, ez gara liatuko asko ere. Venga. Hau ere hemen giarrak dauz eta movidak, pero vamos a pasar en moto. Vale. Hau dana kombinatuko dut. ¿Por qué no? Eta apply. Al final les he añadido la membrana esa extraña que decías que llegó hasta el codo. Ez da membrana bat da, palo hau dala, pues ezurra nondikan doan simulatzeko. Ze hor da ukondoa. Claro. Sí, nos hemos emocionado un poco. Vale, honi mirror bat jarri. Bi zeraki izateko. ¿Ambos? Te falta. Maxi. ¿Eh? Has quedado sin ruedas de coche. Tú sin carne de conducción. Y tú sin pum. No sé. Ya no te reparto el pedido de nuevo, ¿vale? Buena esa. Te voy a llamar cuando llueve. No, cabrón. Lo hace 5 de 6.
Egin barko genuke trapezia, pero bueno. No estoy de acuerdo con tus políticas. No es suficiente. De hecho, no me da. De hecho, no. Ahora, Vale. ¿qué mundo? Ze faltatzen zaigu orain. Beko botak eta eskuak, bale? Hor gutxi gora bera, eta gero utensilioren bat jarriko dugu, baino. Ande, va, rápido. Bai? Un poco rápido.